Zergatik? Zergatik nire mugak aurkitu behar hori? Zergatik alako erronkak eta lasterketak? Zergatik gaitz sendaezin eta degeneratiboa izanik gorputza mugara eramaten tematzea? Zergatik ia bi hilabete ezkorrikarik egin ezin da egon ostean erronka luze batean tematzearena? Zergatik? Zazpi proiektuarekin galdera hauek erantzuten saiatuko naiz. Erronka berri bat izango da, egiten dudan zazpigarrena. Erronka eta bidaia, markek, denborek, ez didate hainbeste inporta. Nire helburua bideaz eta bizitzaz gozatzea da, nik nahi dudan moduan eta ahal dudan neurrian. Nire erreferenteak proiektuarekin beste batzuen esperientziak ezagutu nahi izan nituen, modu berekoian ikasteko. Orain nirea kontatzeko momentua da. Zergatik tematu horrelako gauzak egiten? Zatuz nirekin, bideaz gozatzen eta galderen erantzunak aurkitzen saiatuko gara.